Arrasate adibide on bat da, adibide ederra. Nik esango neuke Euskadi bera dala, adibide kasu eredugarria gizarte kohesioa lortzen, ez da? Eta horretan nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzalea bermerik handiena dala, horren guztiaren bultzatzaile izan dalako dogula. Ez dago zalantzarik, hemen egin diren apostuak, estatuan konparatuta aurrerakoienak izan direla, eta hori izan da, bai Eusko Jaurlaritzak, bai Aldundiak egiten daben lanari esker. Eta hori dela eta lehenengo izan behar dodana, da geuri dagokigula, gure eskumenak direlako, horrekin jardutea eta aurrera jarraitzea, eta ezin dala legediaren kontra joanez, Madriletik gauza bat egin gura izatea, guri kompetentziak kenduz.